Guren, Ara ez behiratu, Venga, Tania. Utsi, venga. Utsi askatu. Ez, aguantau, hostia! Lehen bikote finalista Asier eta Tania. Zorionak. Bigarren bikote finalista Edurne eta Goiko. Eta azken finalistak Lucia eta Urki direla. Zorionak. Gabon Euskal Herria, ongi etorri baserria zuzenean saiora. Amaikagarren atala ikusi dugu eta badakigu, baserriaren finalean egongo diren bikoteak zeintzuk diren. Eta orain pantalla honetan agertuko dira eta nik esango dizue zeintzuk diren. Ez dakizue? Hortxe ikusten dituzue. Hemen daude finalistak Urki eta Lucia. Peto urdinarekin, Edurne eta Goiko. Hauek aldatu zuten kolorez. Eta haren gorri agertzen dira eta Asier eta Tania. Hauen artean egongo da baserriaren bigarren edizioko txapelduna edo bikote irabazlea. Eta finaletik kanpo geratu direnak badakizue azken kanporatuak, azken kaleratuak izan dira. Eta kontuan hartu hauek, duela gutxira arte, bikote edo hauek osatzen dutena bikote favoritoa izan da askorentzat. Eurek badakizue nortzu diren, Petatu eta Inize. Eskubide, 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 eskubide! Zuen ustez, irabazleak, hau da baserria saioaren bigarren edizioko irabazleak Petatu eta Inize dira. Vale, bueno, esan da Inize eta Petatu gustatzen jatela asko bikote moduan. Inizean eska bat eguneko egun ematen denbora osun. Bea, olaku da. Gustatzen jat itzen dauen ekipo hori. Lehenengo proba earkin zuten Inize eta Petatu. Bikote indartsua dela, esaten dute askok. Gure Txiolandiako txiolariek gure inkestarekin bat egiten dutez Inize eta Petatuk irabaziko duela. Galetarronena, Inize! Merezi du favorita izatea. Merezitakoa. Eta ondo merezitakoa. Petatu eta Inize ganbaran daude txalo handi bat, azken kaleratuentzat. Gabon bioi! Gabon! Aizu Inize, laugarren postua gelditu zarete eta zer sentitzen duzue momentu honetan? Pena eta tristura. Pena eta tristura. Hortaz egingo dugu berehala, hemen platoan egongo zaretelako. Baina Petatu, gauza bat izango dizu, baserrian arerio edo aurkarien kontra egin duzu, baina hemen plato honetan egi borobilenak aurpegira esango dizkizuna ere badago. Egien. Badakizu, zure ama da, adi Euskal Herria eta adi Petatu aurrez aurre jarriko ditugulako Petatu eta bere ama. Bera etortzen denean, hitz egingo dugu etxean. Mari Carmen Gabon! Zure semea, hemen jarriko da aurrez aurre hori egiteko prest? Nik uste baietz, badaki bere ama nolakoa den. Badaki, aber Petatu, zuk badakizu zure ama nolakoa den, Mari Carmen, nolakoa den? Genio bizikoa. Hemen izango dugun aurrez aurrekoa, berehala, hemen izango zarete. Eskarrik asko txalo bat eurentzat. Eta hemen gure katedra osatzen duten solaskideak prest daude. Xabi Gabon, Izeta, Manzisidor, Padilla, Nerea, Jose, Amaia, Biurri, Armaietan familiakoak, lehiakideak izan direnak, txaloak zuentzat baita ere. Eta Padillaren kamiseta. Begira, Claudio, gaur, zuk ez dakit Euskal Herri mailan edo mundu mailan norbait txakurren bat iritsi ote den reality baten finalera. Hemen Lai Goikoren txakurra finalera iritsi dalako, baita. Finalean da, Lai txakurra. Bera,
Mira. Lai. Bai, begira, hemen daukazu. Mira, hortxe daukazu. Begira, hemen daukagu. Hombre, nik uste... Hau ere finalean. Historia egin dezakegu, behar bada lehen txakurra dalako reality bat irabazten. Eta honek merituak egin alditu finalean egoteko? Altzaria izan da. Ez dugu ikusi, ez dakitu hendik bizirin da hon. Osa, behar bada hil da. Bai, jende asko galdetzen du, non dago txakurra? Non dago? Batzuek esaten zuten, batzuen artean egin zutela bazkaria eta jan egin zuten. Ez, ondo dau, txakurra ondo dau, bromarik ez. Eta finalera sartu ote da, bueno, goiko bai, finalean sartu da. Baina orain, finalaren atarian geratu direnak eta badakizue, desafioan galdu zutelako. Eurekin gauza askotaz hitz egin behar dugu. Mesedez, txalo handi bat platoan sartzen direlako, Petatu eta Inize! Haupa! Gabon! Gabon, eseri mesedez! Inize, nik 15 esaten badut burura zer retortzen zaizu. 15 segundu. 15 segundu. Finala oso gertu izan duzue, oso gertu. Esango genuke 15 segundora, hain zuzen ere ikusi. 1002, 1003, 1004. Ainizek? 1012, 1013, 1014. 16 minutu. Tamar. Eta 15 segundotan gelditu du. Ez du guk eskatutako tartean geratu. Petatu begiratzen du eta erloju horretan ikusten duena porrota da, non bai. Hainitze, itxaropen handia zen eukan, ez da? 15 segundu puteatik. 15 segundoko tartea, bai, egoera ezberdina izango litzateke. Apenikin, finale ez galako hau, eta hemen geldiu galako, denbora mierda horretik, 15 segunduatik, kanpun geldiu gala. 15 segundu, amets gaiztoak ere izan dituz horrekin. Hora sartzen itzen askotan nola da, 1001, 1002, 1003, askotan, ez da bromie. Azalduko duzu hain zein izan den teknika hori, zeren sare sozialetan nik gogoratzen du jende asko galdetzen zuela, baina ze egiten du 1001, 1002, modan jarri omen duzu hau? Bai, ez dakit, neri logiko irutuzat. Logika zein da? Porque azuko azkenin kontatzen mazu bat, bi, hiru, batetik bidea tarte bat egon berdu da, ez dakitu tarte hori zein dan. Jo beti 1000 hartzen mazu, orduan dokezu beti ezakto jokoko zula. Eta 15 minutuko aldikin, 15 segundoko tarte hori bakarrik gertzen zin, orduan, bueno, hain gezki ez du, nahi nuen. Pixke bai, pixke gezki, baina hain gezki ez. Bueno, bai, ondo dao. Jose, zaila da, denbora kontrolatzea? Bai, nik meritue olako lorpen bateikea oso tarte gutxiatea zendulako, osea, nik kristonpena hartu nian kalera irten ziren, osea, netzako bikote potentea etxuan, bi gazte, gumilek, beti jarrera ona erakutsi dienak, osea, nik hitz ona bakarez euskat bikote hori izateko. Favorituak izan zarete, Petatu? Eskertza. Favorituak izan zarete, pasaden astera arte? Bai, azkenean nik lehen bai esan dio da galdu deu, bota iguen ere kulpegatiken. Auzolanean akatsan ere izan duzen, eta bigarren gontan, pues, bigarren bueno. Bueno, proban, ikusi zenuen, lehenengo partea lehenengo tala, Ainizek egin zuen, kaletarrek egin zuten, hau da, denbora kontrolatzea, kronoa gelditu egin behar zen utelako, baina pisuarena. Eta pisuarekin zer gertatu zen. Oraintxo bertan hemen ikusiko ditugu pisuak. Sagar kilo gehien lortu zituen bikoteak irabazi zuen, eta hoiek Urki eta Luzia izan ziren, baina Petatu, ikusten alduzu hor, diferentzia ezakit ikusterik daukazuen, eurek 23,5 eta zuek 23,2. Petatu. 300 gramo. 300 gramo. Zagar bat. Bi. Ai, baina, bi. 300 gramo. Hortxe dauzkazu. Hor dago diferentzia, horren zer pentsatzen duzu? Algo biokin ginen alginuna. Ez dakit, nik uste azkenean sagar guztik igual ez du episatzen, kantidadea de big neiko paretxu ibili ginen, ez dakit azkenean sagar kontu izan duzen. Zuen arteko begira, diferentziak ikusten ari gara, 15 segundo, 300 gramo, beste diferentzia bat ere, beste datu bat emango dizuet. 20 urte, Urki eta zure artean dagoen diferentzia? Ez dute esango norden gazteagoa? Edo norden gazteena?
Aizu, sasoian dago, Urki? Bai. Karmele, oso sasoian. Hanka, azkar, sentatu zaio. Ondo ikusi genuen proba honetan. Bai, eta? Esan nahi dut, batek pentsatuko luke, petatu askoz be gazteagoa izan da, indar gehiago izango zuela, eta baina azkenean. Urkik ikusi, nik uste dut demostratu dela betiko lez, da gixen hankan mila zekan, baina finaleko atietan egon da, eta eliminatzeko zorian egon da, gixen horre atera bastana. 15 segundo eta 300 gramo, bai badilla. Hemen jendeak ezakitzenek esan zula, energiak gorde zitula Urkik finalean jolasteko, eta gira da, argi ikusi genula, hortxe utzi zula dena ez, hortxe. Egia da, proba eta maitak ahaztu iten zaizula. Ikusi zan baita Jokinek desafion, nola hankan mina hartu zuen eta hor segitu zula. Azkenen bere hona horria dan zaizun minek eta hori iraztea zoaz. Ainize, gauzatxo bat erakutsi nahi dizut, ikusi hau. Larritze zanin, 10 arnazketa zakon. Aguanta baritz. Ezin dut, soltatzen egin ez ezkuk, Aguanta uzuko. Ez soltau ya, aurrea dijuta. Ez soltau. Egun kontau, aguantau. Beintzu. Bi. Hau ikusi duzu. De puta madre aritz. Bira. Ez, aguantau. Hotz, burue hotz, aguantau. Ez, aguantau, hostia. Aguantau, me cago en Dios. Barkau, Barkau honi, esan beharko diozu edo. Zeitzatar. Zer gertatu zen horretan? Petatu da inize, zer gertatu zen momentu horretan, gogoretzen aldu? Nik gero esplikatu nio, nik belarrin araztua dauzke, bertigoak ematizkitz, aurreko soka patatak altxatu behar ziren hortan, hor aguantatu inun, ez dakit nola. Baina dena hasi zitzaiten bueltak ematen, sofoko iba bezala goraka, eta... Ez que momentu batetik besteko kontu izen zan. Osea, izen zan, ondo gauden, gaina atzea eman genuen dana, kiston ondo rekuperauten ikusten nula atzea zai eukiko genuela matik, kiston ondo rekuperauten. Akatzen bat edo egin altzen duten, ez dakit posizioa egokiena gotezen, ez, nik aldetzen dizu. Ez, nik uste Zeren beste dizentala... bikoteetan ikusten nuen, baserritarra atzean eta kaletarrak aurrean jartzen zela. Hor, zuek aukeratu zenuten jarrera edo posizioa ikusita, zuek ezberdin egin zenuten. Nik beti... Ai, barkau. Nei ez bali bat zitzaiten hor pasa zitzaiten, nik uste lehenengoak igual ez, baina aurra seituko genula. Ez, nik beti pentsa izen dut, inderra geixena harrapatzuna lehena dela, inderra direktamente etortzezako lako, ez? Faktore hori hola fletxi horra, orduan lehena mateula. Orduan uste nik nintzela maz, ez, eltzizuna orokortasuni, baina behazala geixena ematezuna. Horretik jarri ginen. Bai, orokorrean ere jakin nahi duzuen iritzia zein den. Bai, Mantzi? Ba, nahi asko usteten behatzea erotea, ze irutzet beha askoz lehiakorra dola, beha baino, bai. Eta gehiago esatexea benga eta erik uste beha atzen notia, petatu ire benta jantziola. Izetan nola ikusten duzu? Nik uste, hainize mintzat posizio egoki bat sekala, ez? Petatu ez dakit bertigua o ez bertigua, o buruak lan aintzillon, o ez dakit. Bai, bertiguekoa, baina nik uste bilak oso lehiak horre ontxera eta posizio honian prueba hori irabazteko, nik hori ikusten. Nik etzea zekatik altxau zen duen gehiago egurre, zekatik. Eutxi, baina asko zeo junda, ze ikaragarri asko altxau zen den, oza, indarra bazauzket zuen. Berantzeon. Oso behien zeuen da, atzea bitzen zuen momentun justu zeuen soko bat tente, eta geru da tirantion, geru da lehenu eriko zizun zuri izadana. Orduan ezate genuen, Bazpareio. Bai, bazpareio da, goxen hobeto manteniute. Egia da bai, momentu hori, golpeko momentu hortan bai, igual pixka desestabilizatu izatela, ez? Keba, baina justu nire partetik behintzat aldrebe izan zen. Nola ikusi nun kapazitatea isotzeko aukeri auke genula da, bizona hartin kriston ondo manteniolek egelola esan, bua, oi txutie. Eta hazin itzen, de puta madre, Ariz, de puta madre da. Ba, patea hortik 10 segunduta izan zen, ezin dut. Eta ezin ez duze. Bikote honek hartutako erabaki polemiko bati buruz hitz egin behar dugu oraingo honetan, zeren proba horretan, hor ikusi duzuen auzolan proba horretan, Asierrek eta Taniak finalerako plaza bat lortu dute. Ainize, petatu zuek aurrekoan bikote hau desafiotik libratu zenuten, eta asko hitz egin da honetaz. Asier eta Tania. Ez zaudete arriskuan. Petatu uste tonto dala. Uste guandio petatu pixkate espabilatu behar aukela, Argi dago, beraiek esan dute, bihotzarekin egin dutela aukeraketa. Asierrekin lagundu igundanatiken, etziken bidezko irutzen BH-ek ezalbatit. Utzezat, adibidez Tania bezalako batek asko sentitzeta guzati, baina etzat irutzen plaza hori irabazi jaukenik beak individualki. Bideoa ikusi dugu, nik begirada batzuk ere ikusi ditut. Armailetara joan aurretik, Ainizek esku altxatu du. Bai, kriston grazitxe diteit, hor bukaerako bideo hori, nik obviamente esan da, nik
bi gauz izango ditu talde hortatik. Bat, uste bakarrenetako nitzela gauzek arpeire esatzen zituna eta ez atzetik. Zer buruz ari zara? Tania da zanuna. Taniak bazakixen hau nik sentitzen nula. Eta bi, hau esan unik Taniak Jokin da Andrean desafio jokau aurretik. Irutzen zitelako, Telmo eta Maider etzala justue, bigarrengo aldiz desafio batea ematie, Tania hondik desafio batea jungabe zeuenik. Zuen, esan duzu aurpegira, gauzak aurpegira esaten zuen, edo esaten duen pertsona bakarra zarela. Bueno, ez horri huel pati nahi, baina bai, banaiz, ni banaiz. Baina esan duzu. Esan du edo zu esan? Esan du. Esan du. Esan dut, baina iguel naizela bakarra, iguel bigaude ez dakit, beste batzuk ez. Bigaude. Nortzuk ez dute aurpegira hitz egin. Nortzuek ez dute. Ez, baina ikusi die bideoa. Hain izan. Ba, izena nahi duzu ez? A ver, hemen harria bota. Eta eskua eskuta hau. Ez da, manzizidor, izeta? Hala, pixka bustitzea, no? Ez, nik garbi ikustet, ni izen itzela behintzet, eta nahi esan inixona. Bai, hori badakigu. Hori argi do. Epeiten batzuk, a ver. Bueno, lagunduko diogu, ez da? A ver, zeintzuk izan daitezke? Camilo que baitzen du. Nio, Camilo que aurre zitzitezun. Hoi da, aurre zitzen du. Ez dakitela, 100%. Camilo zu bezalakoa dela. Aurpegira esaten zituela gauzak. Nik ez dela konparaixek, nirekin inorrek. Hainize. Esan nahi... Nortzuk izan dira faltsuak? Ez faltsuek ez, joe, como os gusta. Osa, faltsuek ez, baino... Markatu baina, zuk esan duzu. Eta orduan, zuk hori esatean, susmoa edo, beste engan erortzen da, edo beste lehiakide, esaten duzuna da, beste lehiakidek ez dutela zintzo jokatu. Ez, zintzo jokatu ez du esaten esan behar den guzti, Nortzuek. Pentsautako ez du esaten. A ber, egontzan bideo bat... Urkin izela aurpegi etziten esan tontoa nintzela. Altziten esan tontoa iz. Kamarada esan zuen izela etziten esan. Bueno, komentario bada, Komentarioa, baina... Mine mantzioalako, etzituelako, de salba hau. Beak argi izan zin, beak salbatzen naizula. Ja, esan zuen tontu zela gaina guk. Nik ze salbauko Turkia, ber, osea... Oida, pixkat, ir de listillo, zu salbatu, bai, finale joatetik, Bueno, bai ondo daula, ez, hola pentsatzea. Carmele esagutzen duzu? Urkinen defendatzaia da, kaixo Carmele. Kaixo. Aizu, tonto deitu dio. Ez, eta nik uste dut hor patino gintzala, zuk esan duzu moduen, itzagaz. Baina, nik uste dut ez zabela faltatzeko esan zaben, bueno, argi esan zaben, gero, berak nahi zuela, bera aukeratzi, arrazoi, nola aukeratuko zenuten, ez? Baina, berako lan esan zaben, eta nik uste dut inolako batzurkeri gabe esatzen. Bueno, saiakera intzun behar aukeratzeko, jondo dau. Saiatu bat zautzen, ez? Urki betit egiten. Ez dakit baina bere amaren aurpegia, hau da, Urkiren irudia agertu denean tonto esaten, hau da, petatu tontoa dela, bueno, esateko modu bat izan da, baina zure aurpegian keinu batzuk ikusi ditut. Zer iritzia okazu honetaz? Petatu eta initze lasai onditezke, porque petaturen ama hemen egon da egurra emateko Urkiri. Eta ezkerak niri ez da hon. Baina, azkenean ez dituztu izenak esan. Oso ondo Padilla, oso ondo. Ez dituztu izenak esan. Osea, beste guztiak faltsuak dira zuek izan ezik. Hori da esaten du. Ez nik faltsu iteztet ibili, baina egize da. Ez, baina aurpegira gauzak esaten duen pertsona bakarra zuzarela. Taniai nik esan ison, hori arpegira, Taniak bazak isen. Taniaren kontrako iritziak egon dira zuk entzun dituzu? Talde urdina juntzanin, egize da, ontzala, bideo bat, Andrea, Goiko eta Luciana, Taniatik geizkiezaka, da inoiz etzikola hori arpegira esan. Ta negute egisen gero gaina enkaratzen. Hauek ez diotela sekula arpegira esan? Hori ez. Hola, Andrea. Hala, alda, Andrea. A ber, enzi Taniari buruz, ba, eske... A ber, dan eskamajea. Ai. Nola aldatzen den bertxioa orain. A ber, eske, eldu zen eta inzauen revoluzio hau zauen gainero guzti. Inzauen en plan ahi... Informazio pilo bat boto zauen en plan ta. Zue kritikak aurpegira? A ber, ba, eske... Botan dizkio zue edo... Beste izer esango txegu, noz esango txegu. Si eske bezez ginen egoten bereikaz, osea... Gu adibidez, petatuna urten zana Tania esaten. Osa, gu esan ginune petatuna arroputza sala eta hori berak esan gozkun guri, La pasa que gero joan zen bera esaten guk esan ginule, baina esan dauzkun Taniak. Talde urdina jungea, baina Marko eliminau zanen baita, beak talde gorritik baita esan zon. Beha izan zala bakarra, gauzak aurpegi esate, baina talde gorriko faltsu batzuk ziela, beak esan zon. Kristora dotazun, horrela.
Baina ni arpegira botzen ditun denak, ez? Eta, talde gorrikok ez? Ze? Talde gorriko beste gandik esan zenun. Haiekin ez ginen egon, denboran. Bakarrik duelu antzen, ez duelan hitzeitea. Ez, baina zuk esan zenun, zuk aurpegia zaituzula gauzak, baina zure taldekidek ez ez. Orduan, zu baita izenak eman goitezu ze taldekidek zien faltxuk edo... Noiz esan nun, noi. Demen etorri zinen, debaten? Naiz goatzen. Lehenengo saioa izateko ez da. Aizu, probatuko aldugu Mireni galdetzen baldin badio. Normalian Mirenek gauzako lan aurpegira esaten ditu. Criterio juez. Ez nago ados, estatutoak. Miren. Oiekin berreku esian, estatutuak, asteako. Gauza bat, Miren, nortzuk dira faltsuak? Faltsua zerata. Faltsua... Hemen, komentatzen ari garen eran. Hau da, aurpegira gauzak ez, hau da, kritikatu atzean, baina gero aurpegira ez ditu... Gu ez geha egon talde gorriakin kritikatzeko denboa. Hoi da, gauza, azkenen, bakarrik egon ginen behaiekin afaltzeko momentun eta probak iteko momentun. Segurti egunetan... Neire esateie, naizela la seria de la cuadrilla eta horiek aitxutxut atzetika, baina... Atzetika entzun dituzu? Bai. Baina gero aurpegira esan aldizute? Sí, behar, de hecho, ez ziren saludo. Eta nok esan ditu gauza. Esan de, Xabi? Nik ustez gauzak esan ditula asierrek, nun esate jo komila tartian Taniai ez duro esateko balio. Eta ez asier bakarrik, nik uste talde gorria osoak argi utzi zuen asierren erabakia ere taldearengatik zela. Orduan, hor argi gelditu zen ere, azkenean Tania aula zela, baina are gehiago esango dut, Taniak berak ere badaki aulena dela. Eta ez da zer gertatzen, bakoitzaren mugak zeintzu diren jakitea eta esatea eta onartzea ere ondo dago. Aulena da, baina begira, finalean dago. Bai, horregatik gauza da, aulena fisiko. Amaikak dira, ia amaikak dira, eta ez daki konturatu zareten, baina orain arte ez da atera plato honetan klasiko bat den kontzeptua. Joko zikina. Adi lehiakideok. Esku guzti baina, guzti eskuk. Arauak esatezun, ez nia marmita barro gota bertzuela. Ez eskuta. Ez eskuta? Listo, ez da estrategi jokua da, joku zikina. Manzizidor, joko zikina, hauek egin dutena, hor iruditan ikusi duguna. Bai, nik... Ez dakit, joku zikina egizan hitz asko te gustatzen, baina ez dakit, etiku ez dana. Esaten maizu ez nia barro eta berdala bota berda barroa. Egiera indageo, nik esan dago gaizki sentitu nintzela, hoi egia. Gaizki sentitu. Hoi egia. Oso ondo. Hoi egia. Gaizki sentitzen zara, Manzik esan duenarekin adosa duelako joku zikina egin zenuten? Eske joku zikina ez, azkenean joku legea jartzezun, ez nea barrune bota bertzela. Baina legeak etzun esaten ez neskute zintzela bota. Hombre, ez nea barro bota berda zuka pozin dizu bota. Baina horitzun jartzen. Bueno. Hori estrategi bada. Ez zuten ez zer esan, Kanpora etzin zala bota. Nahi bazu burutikan bota eta bota, baina azkenen ez zu lortuko... Joder, rizarre rizo. Beitu, ez nea barro da barroa. Joku zikina egin zenuten. Denez estrategi inteligentie. Joku zikina, enuk esango, nik horrik uzetena gaizki. Esate baina zuti juala, dios, ezindet eta ezindet, petatu ezin ian da bestiare hor da, 40 minutu ikuaztila eta nik uste ja bazekitela behaiek bai nahiko irabazteko aukera esinte dazkatela eta errestasun horren barrun alare hoieitia hoi ikusten nik hor itxusi. Nik ez da esaten oso horre zea jungo balitz, parian jungo balitz, nik petatu niritziak konpartitzet, baina. Bai, Jokin, aldadezako gordoan, joku zikina gehiegi esatea baldin bada, joku itxusia. Errexea. Errexena irabazteko forma. Bi horri. Nik barkau esatie, ni bikote bezala oso lan hona indizuela pentsatzet, baina lehi hasi zanetik gauzik itxusina, benetan esatizuet, ez ni nahi iruziz. Bueno. Izugar itxusi eguntzan, zeatik bidanek ahua ikusten zan ja, errenditu ez zeola, ezin zula gehiago. Eta egoera hartan, esan zenion bezala, eskuta botatzeko, nahi horrek, mila hundi egin zin, nahi. Etzan egoera hartan izen. Guk ikusi duen arabera, Zuek antzen duten da gu hemen. Baina nik ikusieten arabera... Nehitzatan gauz eleganti eruditu. Fin esateatik. Han aziran itzen genuen simple gaina izen zan, da etzan izen inungo estrategizia, ez da nun, jake hola da hon, eskure botatzen baldin maixo, errexo izango da guretzat, eta horra doz, jokinekin izen lekela, errexo izen lekela, da bueno,
gu azkenin han desafio bat entzaude, hankarritxo kanpundok ez du da, nik lehen osan nun bezala, nik nahi nun finalea iau eta irabazi, eta petatuke supongo baiet, orduan, pues, bueno, pues, zeure estrategixo mante dituzu, arauen barrun, hor ez dago jokuzik inik nire ustez. Ez, eta bidanei bota, eta bidanei bota gino zenin eskuta izen zen hasieran. Bidanei ikusi genuen guke nola zeuen, de hecho, irutuko zeustezea bat, baina neuke sufrio inun, eta neuke ikusi nun gauzi nola zeuen, da, hasta, igual ez ikusi, baina animuk eta danak eman gino zen momentu hortan, porque oso egoraten zu zeuen, horrez ginen hasi, txorradatan eskuta botatzen nola, hori baino buru geixo. Ne galdera, Initze, berriz egiko zen duke? Hasieran bai. Bai, ba, ne ustez, finale neotik ez ezumez. Garbi izan barroiz. Alanda guztiz ere, begira, Jokinak lehen aurreratu du, alde batetik, itxoin pizka baten, zeroen beste bideo bat jarri nahi zuet gainera, itxoin, Bihurri, Bihurri, kaixo, eskerrik asko. Jokinek aurreratu du, lasai, oain hitz egingo duzu, baina petaturen jarrera bati buruzko bideoa erakutsi behar dizuet, gainera talde urdinean izugarrizko amorrua edo aserrea sortu zuen honek. Kriston desaidiakin. Desai, arrot. Arrotuta jonda, kriston lainesakin. Kriston fuerte daula, ez da gizet. Ja kontrari egiztakoen bezala, o... Jarrez. Fisiko balin bada, nik uste inda daukeula ja. Zu beti petatzen. Hombre, la verdad. Desafiluan, marmita beraz joan nien eskutikan. Marmita hori bere, joa bidan eze pasatzea, ez da gizeo, atxuit, egila da no ez, jakin nahi nikek. Bai. Bestiare burla ikirutzea. Burla ikenik, baina esan un motivazio puntu bat emateko. Ume ertera bat izan zen da, ni ama bezala, guaikia bezala, nien nintzake orgulloso sentiduko. Petatuk erakutsitako arrokeria etzait bate gustau. Petatu? Arroana, bueno, ja kostumbratu den hau, ze jende asko esategu arroana izela, hori, bueno. Eta arrazoirik ez daukatela uste duzu? Nik ez esango duke. Azkenean ez zautu inbarra zeit. Juzgatzen hasten bali maza persona bat ez zautu gabe, nik azkenean ere taldeko galdetu bestela. Nahi ez zautu inbarra zeit? Nahi. Nahiren mikrofonoa oraintxo bertan hartuko du, nahi. Honetaz zer uste duzu? A ber, ni ulertzen dut petatun jarrera. Azkenien zoi ez duelo batera, eta igonen bizara. Ez dakizu jun bizara, pentsetan nik hau einaldot, beste baina hobia buenaz. Ez da arroputza hori esarteagatik. Ni hor momentuen ez naban ikusi holan, ikusi dana telebiztan, Nik ikusi naban en plan, bera abuela, bizkat bilurrez hartzen, ez aukerakotzeko eurei, eta bebai, eurek igoten en plan, benga aldogu, ez naban ikusi arroputz moduen. Ez que, niri grazitxe iteit, kriston, osea, urki junda adibidez, intentatzen bidetatiken, oin, hankako mila da, ondo, porque estrategixe da, finalai hau erdu, haizu bakoitze bere bidezku da, eta gu zartzea arrotute zartu ginen, adoz, arrotute zartu ginen, baina zartu ginen, nahik esan du bezala, bildurre zartzeatik gure ustez, eta bueno, igual hola etziolako aukerauko. Nik lehenengo hau izan izan zartu horretik izan izan, altxapetxue eta buru gora, eta abertze pasatzean. Josu. Baina ez hori bakarrik nire nahirekin batea eta zurekin ados, ustet ondo sartu zinala eta nahi ondo iruditzen zait jarrera horrekin sartzea proba baten aurren. Eta ez baizik eta bestek pixkate apaltzeko ez, baizik eta esatea proba ikusi zer dan eta errez egingoet, punto. Nik hori guztet. Netzat hor demostratu zenuten bikote inteligentea zinatela, lehiaketa bat entzunetela, eta beldurro hori ere importantea zala, azkiren estrategia bat zan, baina hor demostratu zenuten nik uste, ez dakita bosgarren atala o zenbagarren atala zan, baina benetan baserria irabazteko gogoz zenutela. Andrea, talde urdinean zer pentsatu zenuten? Niri igual esatea, osea, sartutea holan potente, ondo iruditen jata, baina igual esatea RSD-ko guitze da nitzat, irudituten jata beste igual infravaloratzen dutze zuela, edo holan ikusi nagoen ni igual mesprezu moduko zerbait. Hori da, igual horitze, osea, ni horitze bakarrik, holan sartutea nik ondo ikustotaz azkenean. Petatu? Ba hori. Nik ez dut inoiz inoren gatiken gaizki itxengo, eta ez dut inor ni baino azpi gautziko. Osea, nik hor ez dut esan, horla sentitu balin bazien, bueno, pues barkamena eskatuko nien, zehoz esan balin baziaten, eta ala sentitu balin baina barkamena eskatzeiet, baina nik ez diet esan geizki sentitzeko duen, hainitzek esan duen bezala, nik esan duen, beldur puntua sartzeko, gure autoestima goraka igotzeko. Gure autoestimiatik. Jokin? Nik gauz bat esplikatu nahi, hor, azalduan bidilu hoi, izan duzan negute egin da, behaiek antzian, azaldu zen goikon tema, goiko eta derruna finalik nik uste zian, eta goiko esantzun baietz. Beha ikuste zela, irabazle bezala. Eta saltazan asier, antzinatzen da esan zion, baina nola irabazle existezu ez errin esan zioten, talde gorrikuko asierrek eta esan zioten goikoi. Eta esan hon, arrua ditzen aizian goikoi, arrua hori esan zulako. Jode, arrokeia eta petatukin dunan egia jatu zitzaian,
Olata hori jantziola bidanei marmitak eroitzen nahi ziela, eta horret esan egia da, o ez egin dula. Hau galdetu nion negute. Ez zizon hori esan, esan zizon bildurre, esan zuen goikok, ezke bildurre gukiko ibe. Eta zan gano, aber, lasai, oza, inok ez dizuzan bildurre gukiko izunik. Oza, hori zentzan reakzizio bainetan izen finalin ikustezalako ez. Oza, de hecho, finalin dago, eta gu ez. Bai, horregaitik arroputza deitutea goikori. Eta petaturi horan joatea gaitik. Ez izita arroputze hortxe bai ikusen da. Bueno, azkenean talde bakoitzeko bere aire defenditze jo, egiera igual, eskeztakit, hor nik uste taldekoak. Eta nire ustez diferenti da, joku nitxezuna o jokutik kanpo itxezuna, tanto negute gixetan, goizez, hamen debatetan, Saldu inbarzara. Baina nire ustez jokun zaude. Eta hor gauz asko pasatzeie, igual benetan realideen entzio zenak ingo, baina jokun zaude. Joku edagun guztietan. Hain maite zure laguna da. Bai, aber nik ustet, arrotasunen eta nik ez dut ikusten iruditzezat bakoitzek bere izeteko eri daukela, eta hor erakutsi zela, komentas hori, baina ez dakigu horrek nundizet horren zehatiken, o ez erre. Pisken da buelta pisket bihurrik esan dunea, osea, igual, etzula merezi otia finalian, aber, nik ulertu lehiket zuk hori pentsatzi, ikusi zenuna da gero, ez? Baina beak esplikau dizu hori egintzula, momento baten nun ondikene bidane ondo zeuen fresko ikustezun beak behintzet. Esplikau dizu hori da, zuk aurreko aztian adibidez, justifikau zenun adibidez azierrena, ez daten, berun intzun gauzet izentzala, eta ez dakizte, eta ulertzen bezala. Eta harritu naiz, oin komentas hori egiten ademazu, porque ulertu leketez gustatzia, baina ez atie finalin hoti ez dula merezi, pisket gorra erituzat. Bueno, nik galdetu diot, dana argituta gero, beak esplikazioan da, behan esplikazio gaituta gero, nik galdetu diot, berrize ingo lukeen, gauz berdina, baiet esan dit. Ni deportista naizen aldetik, nei eozein joku, eozein txapelketa, tipo horta irabasteik, nahi hilitzaideke guztauko. Benetan, nahi bigarren azkenen gehatzia, hola irabaztie baino. Eta barkau esati, baino nik gara sentitze. Baina hemen ez gaude kirola iten. Nik gara pentsatze. Marko, danok diferente pentsatzen. Azkenen hau reality bat dela, eta gauzekin bardia joko mateko ez. Azkenen kirolia beste gauza da. Hemen proba eta realitia. Baina kiroltasuna erakutsi beharko litzateke. Baina ez da kiroltasuna. Erakutsi beharko litzateke. Kiroltasuna ekutsi, beste gauza da telebistan zeikusien da zezten ikusi. Kiroltasune baina ikusi duguna petatuta inize. Oraintxe kaixo, baina gauzatxo bat, ikusi duguna zuek egin duzue. Bale, igual egi ez dela izan munduko gauzi finena, baina, bueno, guk estrategia bezala pentsatu deu, eta fin ez dela izan, bale, hori igual arrazoi bauke hortan. Baina ez dakit, estrategia bezala pentsatu. Saharra jango dituzu afaltzeko? Jangot. Nahi izan, eskero? Ondo. Bitartean, nik... Hainize, hau kontrolatzea zein esma. Ezin da, alperri da. Lehiaketan ere olakoa. Olako txie. Olakoa izan da, ez da. Beti alguna mitxe. Petatu eta Hainize petatu zuentzat bideo bat daukat. Kaixo bikote, nahiz da pixketu rution, ez denai aukera galdu zateko oso arrona hola, kriston bikoti osa duztela, erakutsi duzte bikote bateko kiberko luken errespetue, leialtasune eta konfiantzia alkarrengan, eta Hainizeia zuri zehazki zezan. Tan beti zentzean eretzat eredu, beti zengo zera edute programan lagarezu probi ez zeba, ez nolako neskizean, ze buru eta ondik eta bihotza ondixo gokezula, urri balixo ezula, pila otatzea jut faltan, eta asko maite zaitut. Ja. Gainera, lehen, esan behar dizut gauzatxo bat, hau prestatuta geneukan. Eta nik zera esan diot, zu, eta norretorri da defendatzaile Maite, eta berak esan dit, aizpa ere, eta nik esan dut, aizpa, ez du gogoratzen. Ara, harrapatu zaitu. Ja. Aizpa, urrun da, hola? Bai, enzilkin. Bueno, hitz politak esan dira. Oso. Baiguela sentitzen behatiken da, reziproku da oso. Osea, nire izpedaz izango izupanik. Izpe bakarra. Bueno, laugarren postuan gelditu zarete, Petatu eta Hainize, eta nik esan behar dizuet, bestei ere esan diet. Ona etortzean, ongi etorri kalera. Badaukazu ez zuentzako lekua. Hainize gora, baina Petatu gelditu zaite zen duen. Ekarri zago. Sarrak ez. Mari Carmen, etorriko altzara. Mari Carmen. Bai, etorri ona, Petatu. Zein izango bete da, zuretzat? Zuretzat da. Txalo bat Mari Carmen entzat! Klasiko bat bihurtu zara. Ja,
Betiko badiut. Zein da ospetsuena, Mari Carmen edo petatu? Petatu edo Mari Carmen? Mari Carmen. Txirolariei, ez dakit zein izango den, baina txirolariei proposamen bat egiten diet. Orain aurrez aurreko konfrontazio bat prestatu dugu, semea eta amaren artean. Zer dinosu? Argazkio bena ez dezu jarri. Egia. Zuazkoz bederra guazarelako. Oso ondo txalo bat arrazoia duelako. Bai, keinua ez da aproposena izan. Ez da aproposena izan. Petatu, defendatzaile hona izan da, Txiolariei zera galdetu nahi diet. Momentu honetan, 11:10 minutu direnean, orain Twitterren, esan, aurrez aurreko konfrontazio hau zeinek irabaziko duen. Gero, Jon Fernandezekin bat egingo dut eta berak batzuk kontatuko ditu eta emaitza zen den jakingo dugu. Defendatzaile oso ona izan da. Hala demostratu, Ez neuken gogoi behatortzeko lehenengo dunean, Ez zeneukan gogori? Ez hautzen hau, eta badaki... Badakizu zer, berotu egiten zarela. Garbi esaten ditutela gauza. Bai, ikusi bestela, hemen daukagu froga. Bai? Bai? Espektakulo ematen du, segaka hartzen dunean, eta denak egiten ditu. Kompletoena? Kompleto. Bikote hori dela oso fuertea, oso indartxuk, bi taldetan indartsuena bia direla, erakutsi zuten Bilbon. Amak esaten du, estrategia ondo erabili zutela. Ondo erabili zutela. Indartsuena dielako, ez? Prestatuena daudelako hortako talde horretan. Aizu, zu ez zara isiltzen normalean, ez. Horrelako... Behar dut salsa eta norbaitekin... Eta semearen kontra zerbait edo kritikaren bat entzutean, berotu egiten zara. Ez, onartzen ditut, hori badakit eta hori uste dut erakutsi diotela, onartzen kritikak. Bai, petatu? Bai, lehenengo momentutik gaina. Bestela badaki zer daukan. Etxean bestela. Genio txarra dauka. Gehiagi. Bai, gehiagi. Amonan iguala. Ama alabak igual. Eta bronka asko botatzen aldizkizu. Lehen hona bronkak etorri ga, así que... A ber, normala da, Mari Carmen, momentu batzuetan ez da erraza izan honen defentsa, Ez. Nahiko... Nik beste bideo bat dauka presta. Jakin dezagun, petatuk hitz egitean, zeri buruz hitz egiten ari denia kontuan hartzen duzuen. Eta aurreko beltzekin nahiko ondo moldatu nahi, zenik argikitzalita esperientzia asko. Gau ez zibiltzen zela, oseak ona izango da. Leku ilunetan antza. Etxea etortzen zenean ja argituta izaten zen, baina... Parranda luzak. Berandu heltzen da, luzatu egiten zitzaizkion. Goiz heltzen da, berandu heltzen da etxera. Goiz, argituta. Argituta. Berandu, baina... Gosaria ekarriko du, sikiera? Bai, ondo gozalduta, etortzen da. Bera gozalduta, jaten zara. Bai. Leku ilunetan ibiltzen zarela. Bueno. Arteka, bestetan pintxuta. Arteka aldenan. Andreak parre egin du, ez dakit zergatik egin du. Andreak, fokoa daukat oso ondo. Andrea, ze leku ilunetan, ez dakit? Ni bez. Zube egoten zara ba leku ilunetan edo, Hain izek gaur Euskadi Gaztea, Euskadi Gaztea ze zaharra naizen, Gaztean, gu saioan, egin dizuete, elkarrizketa. Bai. Eta honetaz hitz egin duzue. Bai, eta digu ez zehoz, Zer? Beak izan berko, bera maurin Ez baina zuk esan duzu, elkarrizketan? Arrazoi dezu. Leku ilunetan, uste, nola esatezun beak, begisek itxite, o etzula asko ikusten da oso ondo moldatzen zala. Ilunetan argi ez... Konta, hori nik ez dakit. Hori, oso ondo, Mari Carmen! Ni dakit nola iristen zen, baina... Amari, konta jozu orain. Berari konta jozu. Leku ilunetan argi ez, argi da honen, pues... Argituta, ez dakit. Alden bezala. Beha pentsatzeko, zertan ibiltzen gaita. Uste irabazi zutela, ja. Nik uste baita. Bai, Lehen batek esan du, txiolariek zer esan behar dute, aurrez aurreko konfrontazio hau zeinek irabazten duen, eta berak esaten du, nik dagoeniko irabazten. Oendik badauzkat bideo gehiago. Bai, asko emandu. Asko emandu zula, zu. Asko emandu zula. Porruak. Eta janaria petatu. Ikuste aldezue, porroa! Hori egiten du etxean eta hurrengo gunean jaten du porru egosia Baionesakin. Venga!
Jaleo! A tomar por culo. Oso gaizki egina, jarrera hori ez diteke egin. Bera etortzen denean, hitz egingo dugu etxean. Mari Carmen, hau zuen etxea izango balitz? Aurrean daukazu semea, zer esan behar Egie da, etxea iritsi denean da ikusi dutenean, ez zaizkiten porrua gogoratu, Ez. Baina hau ikustean... Makarroia jarri nizkion. Hau ikusten dut. Baina jan beharko ditu, uste porru jan beharko ditula. Ez ditu gustokoak. Horregatik desahogatu zen porrukin. Baina hori, aritz... Ez daite, bestela galdetu mantzi Isidorrei, baserritar batek ez dezake hori egin. Momentuko berotasunen, ez dakit oiokur ikusitzeienik ja, baki gaizki daula, da arrepentitu naiz. Bai, da matuz. Baina? Orain, etxea etorri denean bintza bai. Bai, da bere bronkak eituta gau bestela, eta bestela ere bai, Baina porru jango ditu. Jan beharko ditu. Egia da, atzo ez nizkiola jarri, Atzo makarroi ez. Nik uste dut honek trukua daukala. Aurpegitxoa jartzen dizula, bai. Eta ez dakit horrekin barkatuko duzun. Ez, badaki ez ez. Ez du barkatzen. Naiz eta zure aurpegitxo hori jarri? Ez du balio duztako horrek. Ezagutzen dut oso ongi nire pusketa baita, orduan. Ezagutzen dut oso ongi. Gogorra du horrek. Aurpegi gogorra du. Gogorra du. Amakin ez du deustako balio aurpegi gorak egutzek. Ai, tunante, pájaro, esaten zuen batek. Ai, ama. Baina ikusi duguna ere, petatuk pentsatzen duenean, burua ez, beste gauza batekin pentsatzen omen duela. Ni naiz. Txamerra dauket, petatuk momentu baten pentsa dula Lucia eta Urki salbatzie, porque dauken mutil bat pixket pitukin pentsatzeuna, eta nahizun baserrixen Lucia egarria berz pasatzen zan. Eta zein goxondik? Zein got mutionekin? Notatzen da, etorri zinearen egunean zinela destaka, gaina seinalatu nizun. Lotu imerkot? Takirato! Ainitze, hori ez diogu barkatuko. Ez dixo barkatzen ez, zuk horrel du. Hori ez dizut barkatuko. Nik onartuko dut ekartzen duen edozein sexukoa, arrazakoa edo religiokoa. Baina urkiri eta hori eman barkatu baina hori ez. Hori ez. Ez baina nik pituarena... Bueno. Horrekin, ja. Nik uste doi bakila. 24 urtekin, puf. Bai. 24 urtekin oin diken, gaztetasuna aprobetxatu horre. Baina Lucia gustatzen zitzaizun. Bai, baina Lucia, amari. Ama, hasiera baten bai, baina gero ez dakite. Ez zaizu gustatzen? Semeari gustatzen zitzaion edo. Ez dakit gustatzen zaion, Lucia. Neska polike da, eta jatorra da, eta bueno, gustatu. Bai. Mutikei gustatuko zaiolako neska bat, baina ez dakit. Hor txegatu zen, ikaina botan duen, ez duen deusin, da... Nik onartzea ez du esan nahi gustokoa izango da nik, Gara, zu kaina bota zen nuen, baina... Kaixo jokin. Txalo bat jokin entzak. Kaina bera bota ziola, baina... Zurekin... Neatik libre, zian, nahizuna jogo. Bai. Nahizuna, inda, nahizun tokia eman, da nahi bazun baserria eta nahi bazun... Zer gertatu zen orduan? Honen beldurrik izan altzen nuen edo? Beldurre, respetu beti ukitza. Respetua. Ikusten txalo bat betaturen ere, bai, merezi duelako! Gauza bat esango dizuet. Zeinek irabazi du aurrez aurreko konfrontazioa? Zeinek irabazi du? Amak. Beti amak irabaztu. Horrengo horretatzen kontrako azio zu. Mari Carmen irugarren edizioa, nik uste. Mari Carmen irugarren edizioa, baserria! Mari Carmen! Bihurrikin! Bihurri eta Mari Carmen bikotea! Semek egun. Nire botanion hori, apostu hori, Andoniri, izetan nion, bai. Zer erronka botazen nion, ba? Esan nion, jungo gea lau bikote, batzu eta beste 3 zure berdinak, eta gero beste 4, pues, ez alakoak. Baina bere bikotea ni. Nik esan unenura joarea joko. Ez. Joarea zen nola joko sekulen ez. Nik esan nion, zuk ze esango zenduke horren nik hori esaten baizu, zure bikotea ni naizela.
eta segundo batzu geratu zen pentsatzen, da esan zuen, niretzako gordeko ez. Hoi, Bakit, petatun, kaina jaurtitzeko joera hori nundi etorki den. Nondik etorki zen? Bai, beti uina ma. Orain, izetara igota diozu, jakin beharko genuke, zeinek irabazi duen aurrez aurreko konfrontazioa. Jon Fernández, Jon Fernández! Gabon! Gabon, Claudio! Ridikuloan, ez? Gabon, Claudio, gabon guztioi. Bueno, Ridikuloan, ze carajo. Amaikak eta 19 minutu dira, Jon Fernández, ez nahi dazu. Nola dagoen Txiolandia? Twitterren badugu dagoeneko irabazle bat, eta hasieratik Twitterren ja hortxe gure favoritoa agertu da, eta kasu honetan petatu sentitzen dut, baino domina zure amari emango diogu, kasu honetan hementxe adibidez Gorkak esaten du petaturen ama, Mari Carmen, egurra emango dio, eta hoxe ikusi dugu, Gauza gehiago, Jamper Mantekilla erabiltzaileak esaten du Mari Carmenek irabaziko du, argi dago. Gauza gehiago, Enara are gehiago esaten du 3. edizioan Carmele bertan ikusi nahi duela. Carmele, animatu beharko duzu, ezta? Animatzezea, Carmele? Izetarekin uste dut, ez? Hor dagoen erronka izetarekin, ez da Mari Carmen, ez aiozu, Jon Fernandezi? Bai. Jon Fernandezi, zer esan nahi diozu? Carmele. Carmele, parkatu, Carmele. Zer, apuntatuko altzara, 3. ediziora? Hartu izu mikroa, venga. Segundo ordamen ere bikotie. Zein izan daiteke, Carmele, Jon Fernandez? Nik uste dut txiolari munduan bikote bat topatuko deula, Benetan. Bat baino gehiago, Bat baino gehiago agian. Mikrofono utziko. Biez! Zer gehiago, Jon Fernandez? Bueno, eta ja bukatzeko, eta ja berriz beste behin esateko eta konfirmatzeko, petaturen amak irabazi du aurrez aurrekoa kasu honetan, hementxe Jamper Mantekillak esaten duen bezala, zer dan ama baten maitasuna, ez da? Hori xere ikusi dugu aurkoan, Claudio. Oso ondo, Jamper Mantekilla. Mari Carmen. Jamper Mantekillari agur bat, Mari Carmen! Irabazi duzula! Irabazi du hau! Zer lako ama daukazun, Arro egoteko moduko ama, benetan. Ikasten zeitu behar daukazu. Oaindik gaztea da, gaztea. Gaztea baina, eta maitasunean? Maitasunean? Bai. Bakarrik, 24 urtetan. Bakarrik? Bakarrik du. Ala dio, berak, ala dio. Hemen zerbait pentsatu dugu. Bai? Bai, amakia zer esaten duen, ze iritzi duen honetaz. Guk proposamena bota dugu eta jendeak bideoak bidali ditu. Hautagaiak. Zure semearekin zita bat egiteko. Ikusi. First days euskeraz. Petatu, Arribeko, baserritar, modeloa. Petatu _fortaren nire Instagrama. Eta baserritar izateaz gain, modelo bezalare aritzen naiz. Nahi bat imazue seitu, itzinden nahi bat imazue lasa egitzein. Aizu, bideoak heldu direla. Bideoak hautagaio behira, Mari Carmen deskojonatzen. Aizu, perkatu. Bideoak heldu direla, Mari Carmen. A ber. Baina, bai, ikusi nahi dituzu. Aukeratzea joan daiteke. Mesedez, zure iritzia jakin nahi dugu, bideoa jarriko ditugu, petaturen iritzia ere. Ikusiko ditugu, ez da? Lehenengo ama. Bai, noski. Eta zuk iritzia botako duzu baita ere. Zuk aukeratuko duzu honentzat bikotea, azkenean. Ez, berak aukeratu beharko du. Nik nire aukeratu nuen eta... Bai, baina zuk ere botako duzu. Bai, gero bai. Gero bai. Hori, gero izango da, txalo bat zuen lekuetara mesedez aurrera. Berehala ikusiko ditugu, Eskerrik asko. Finalistak. Zebadakizue, Leicester izango dela finala, eta hemen dauzkagu Asier eta Tania, Urki eta Luzia, eta Edurne eta Goiko. Bueno, esan behar dugu, Edurne eta Goiko sartu direla, eta honetaz ere polemika egon dela, hau aprobetxatzen dut zuei esateko Leicester hemen plato honetan, Amalur Arbela hitz izango dela, eta adituek hartutako erabaki horren arrazoiak argituko ditu. Baina jakin dezagun, zer gertatu da Urki eta Luziarekin. Nik esango nuke orain arteko bikote sendo bat dela erakutsi dutela lehiaketan, baina azken atalean, ikusi duzu ez da, euren arteko tirabirak ere agertu dira.
Beraka. Kontu zurki, benga. Nire burua hola zeon, benga, Lucia, lasai. Eutxi. Nire barrun kantatzen da guzti baino. Sokani honin da, baina ez dut ikusi sufritzen nire zala, eta ez dakit. Zenbateño lan indun. Garrantzuna da, ni neukan dana eman ditela. Ez dakit. Ez sufrimendua kanpora islatzen. Agitatu, gara, gehatu naiz, sufrimentu arpegik ez diotela ikusi azkenen bukatuan. Ditze zait nahi baserriako ibilbidean desafioik jokatu gabe finalea iristia ez dela egokian. Bigarren edizio honetako finalistak Lucia eta Urki direla, zorionak! Jokinengatik ingo dut kriston esfortzua indarra da danatakoet. Finalen egotea merezizulako eta bere izanen ingo dut. Carmele, Urkik ez du Luziaren aurpegian sufrimendua ikusi. Ez, baina, bueno, gero Luziak azaldu zion berak barrutik zaramala, eta listo. Nik uste dut Urkikola sentitzen mazuen ondo egin zuela Luziari esaten nola sentitu zuela. Gero Luziak ondo erantzun zion, eta listo. Tirabirak nik uste dut normala diezela bikote guztitan. Zuk uste duzu Urki lasai gelditu dela Luziak emandako erantzunarekin? Esaten zuen, ni holakoa naiz. Ni holakoa naiz. Ez dakit nik uste dut. Urkik sinesten du? Nik uste dezet. Nik uste dezet. Lehene Urkik eintzian hor Jokinekin komentario bat esanez, Jokinen bikotea fuerte gazala behaz deukena baino. Osake, Urkik Luzia etzekiat zemaiteaino gustoko don. Nik uste dut gustoko dagoela, Urkiri nabe ditzen jako errez. Gustatzen zaidionean Urki daukena da galtze txarra. Zuri lehenguan nola itzen zio Luzi eta dana ondo irituko zaizuen Urkina? Ez, nik ez dut esaten Urkiko egin da benik agixen aserraten, baina nik uste dut Luziak ondo esan dio ezkiola gauzak, nola erantzun dion, eta nik uste dut bebai Urkik sentitzen bazu nola ondo, esan egin zabela berbaitzen. Eta asierrekin balu oizzeatu beharko ginen gaur. Barkatu, baina nik ez dut uste berdina da nik, eta ez dut berriro esplikako. Ez dut, bakiztu zagatik ez dan berdine, Taniak ez dio lako inoz erantzuten, eta Luziak erantzun dio, eta listo, eta Urkik ez dio itxarrik esan. Nik uste Taniak erantzun ez hori ja ez dala gure kontua, azteko. Eta gero, bestatetik nik uste espero zula Urkik ikustia Luzia Bilbon bezala sufritzen da ez begik itxita hola. Orda nik uste hortikan esan dula pixkat, porque bai trontzan ikusi ditzaiola Luzia ez sufritzen benetan, eta ez hor soka heltzen. Igual barrutikan indula ez dakit, baina aurrenengon penetan sufrituzuna, gaizki ukatuzuna, trontzan izan zen da ikusi zen. Andrea. Ba, ezke hemen resistentzia kontua izin zen. Osa, eta nik uste Luziak enzi benetan aukin zauela resistentzia. Igual Urki egon zan bagor con el temblek eta holan, eta igual pentsetan zauen Luzia beba ipiniko zala hola, baina Luziak igual holan ipinite aguantetan zauen geha, osea, kontu da resistentzia bebai. Nik uste Luziak horretzala, jau, inungo momentutan asko sufritzea, nik uste Urki ikusela temblekia eta dana pertsona normala dana, o saiatzea dana, nik uste sufrimentu nivel hortan, hola normal ez da kasurotik arpegi honakin. Gogoratzen duzen lehenengo edizioan bikote batekin ere antzeko egoera eman zan, edo gertatu zan. Ibai eta Edu. Ibai? Bai. Azkenean, zuk ere Eduri esaten zenion edo leporatzen zenion, haizu, sufrimendurik ez duzu erakusten. Luziak ez du erakusten. Sufritu aldu, dena eman aldu. Ez dakit, niena zein esateko dana munda beno ez, baina... Bueno, nik ikusi oten gauza bakarra izen da Luziak suelto dauen momentuen sokia enborrak asko ez daula tardau jausten da zeuzatik izango zela ez. Igual ez daula hostia sufriru, baina neskati egin daue lana egin dau eta txalotu beharrekoa lana. Da, nik hori uste dut, Luziak utzi eta goiko eta edurnen eroizian setxun. Urki eta asierrenak segintzian noen dio, Osea, hor Urki eusten haituko zian. Ez da esaten Luzia ere etzanik haituko baino. Momentu bat, Jokin, Luziak esan du ba, zuregatik irabazi nahi duela. Da, esan du. Nik esan egin, junintzen nian, pañuelo ere guain zea da gaten, eria zan, rosa guria zan, pañuelo rosa gate. Eta esan egin, gu parte salbazun iradazteko, dana emateko, bintzat probatan, jake guk ezin genuen, Zuentzako favoritoak dira hauek. Bai, nik uste aukera dazkatela. Zalantza izan duzu, Jokin. Jode, finalian daudenak irura dira pareja fuertiak, oizte esango ez, baina...
Hiru parejak dira... Oso fuerteak. Bai. Asier eta Tania ere bai. Joder. Zer nahizu kontraitia? Ez nik galdetzen dizut, nik jakin nahi du zure iritzia zein den. Fuertea dira, ezin daukatu. Nerea? Ezakit, susmagarria da behintzat bai Luziaren jarrera. Uste dut gauza guztiak azaleratzen dituela, ez da? Haserre dagoenean, Urkerekin ados ez dagoenean, Jokini defendatzen dena azaleratzen, nekatuta dagoenean, pozik dagoenean, negar egiten Jokin juntzanean. Osea, sentimendu guztiak azaleratzen ditu, baina nekatuta edo sufritzen dagoenean hori ez du ez. Hori barrurako gordetzen du bera barruan. Eta nik uste dut Urkiko sondo esan ziola, eta ez zuela gehiago edo aurrera edo hortan sakondu nahi, ez zuelako berarekin enfrentamendurik nahi. Baina nik uste dut denok ikusi genuela etxean, Luzia etzekoela sufritzen, nik ez dakit posturari buruz eta bar, ez dakit nola zen, baina behintzat aurpegian ez da eskuetan ere, ez zitzaio nabaritzen, eskuetan ere, ez dakit indarra iten dezunen, ez dakit txuriskat, gorriska jartzeia, tentsioa ikustezu, nik oso lasa ikusi nun. Carmele. Ez que nik zesangotzut, nik ere ez naben ikusi bere sufrimendu aurpegia, hortan erakin bat nator, baina gero Urkik galdetu zionean berak hori erantzun bazun, zegatik ez da sinestuko, ez dakit, agixen, ez dakit ze esan. Nik oraintxo bertan badakit zer esan, Asier eta Tania, finalean daude. Eta begira, Nereak oraintxo bertan esan du, Luziarengan ikusten zuela, sentimentu guztiak egun batean denetarik egin dezakela, hau da, negarra, parrea. Nik esango dizuet, bikote honek izan duen ibilbidean denetarik egon dela, edo ia denetarik. Benetan zaila izan da ibilbidea, baina konturatu zarete azken atalean, azken saioan zer gertatu zen. Etxipenetik postazunera pasa dira, ikusi. Finalen dagoela. Ez goztitzen ez ondo. Uste dut ez dela baloratzen nieran. Presioa sartzen txatelako danemon bideola eta danemon bideola. Ez que zer egiten ez badut benetan, ikusiko duzu. Geldituko gara horret etxera. Bakarrik iten badozten, berataz asko zango da. Ez que hau zer nago eta nik orain etxera jar nahi. 10 minutu baino lehen ondituta nengoen. Venga, Tania. Venga, Tania, esa floja, mesedez, venga. Tania zaraula, Tania soltatuko dago. Bikote irabazlea! Asier eta Tania! Tania, txapeldun gaur. Tania, txapeldun gaur, venga. Tania gaur dana emon dau, eta eskerrak amon bitxatez. Nola etorri zaren lehen eta orain nola zauden, irri fartxo? Balda lehenengo aldia, benetan baloratuta sentitu nahi Asierrengan. Lehen bikote finalista Asier eta Tania, zorionak! Ni oso arro nahi gaur, esan txat. Behar nuen Asierrengandik konfiantza. Sokatik tiraka zeudenean, nortzen eukan buruan? Urki. Biurri, ulertzen alduzu, hauek egindako edo izandako aldaketa? Bai, nik ikuste etor harremana dela, persona heldu baten harremana nerabe batekin, ez? Eta orain arte, normala diren tirabiak izan dituzte, baina nik uste guain Asierrek ikusi dula nola tratatu behar duen. Nerabe bat dala, kontura da. Eta hor duen, kariño pixkat, baloratzen baldin badu pixkat, Asierrek ikusi du, nahiko aurrera joko diela, ez? Nik uste guain, hemendik aurrera harremana guztiz aldauko da. Programa faltan. Xabik itzegin. Xabi, ados? Nei grazia ditena da, Taniak esan dola, lehenengo aldie dela, sentitzen dana balorauta Asierren gandik. Osa, usten dut, inoiz ez zolera batzerko olako bikote batek baserria. Andrea. Eta zein da zure argumentu? Parkatu. Nerea. Zer gehiago batzu. A ber, itxoin txupiz gabaten, itxoin Andrea, Nereak erantzun nahi diota. Parkatu. Ez, gustatuko leitzaik esatea zein dan horren argumentoa. Hau da, esatezu horrelako bikote batek ez duke irabazi beharko. Sentitu alako Tania oain, finalen darenen, oantxe sentitua baloratu. Ez bali bada ibilbide guztin, Asierrengatik baloratu sentitu, pentsatzezu bikote honek mereziola finale iristea. Zuk ikusi ez zuzen izan den Taniaren ibilbidea? Nik uste dut asko zentratzen zarela azkeneko programan, daztuite zarela hemen ja, hau 11. saioa dela. Ikusi ez, Tania. Momentutxo bat, bokatuko dut. Tania, hasieratik esan zun, berak ez
sufritzera junai, ondo pasatzera junaizula, eta egia esan, erdipurdi ibiltzezan denbora guztitan. Da, Asier irabaztera junda. Horrelako bikotikide bat izatea zure ondoan, benetan etxigarria da. Itxoin bizka baten eskerrik asko, Andrea. Etxigarria bebai da, aukitea bikote bat iten dotxule berbat txarto, osea, biurrik esan dau, aukin bar da, nerabe baterik jakin bar da zelan berbain, bale? Jakin bar da zelanin pertsona guztiei, inbarriako berba ondo, eta ez jako inbar berba intzauen moduen berba. Jokin eta gure dueloan, osea, gure desafioan markatu, indotzen berba taniari super txarto. Eta irabazi intzien. Bai, bitu zelan, eta irabaztea holan berbaiten zer, superpolite da, fantastiko. Horri buruz, askotan hitz egin deu, desafioari buruz, nik uste ja nahiko esan da dola, ez, baina gaz bat esango izut. Ditzataniak indo superondo da. Zer nahi zen duen esatie? Zer nahi zen duen esatia? Kotxaue hartu izuz bifardu eta karga izuz favorez. Hola ez da desafio irabazteik. Baina, oantxe esan dezu, mimautakoan gai egiteula, orduan mimau. Baina oain arte noa jaudia, hola zehatuta. Bata kompetitibu da, eta oain kontura da, esan du, bueno, beste erabatea, honen nahi launtzi nahi baldin baet. Rosak itzegin nahi du eskerrik asko. Nik eskertuko nuke igual, txarto itzegin daula pixkat neurtzia, ze pertsona batei txarto itzegitia, o ze gauzak gaizki interpretatzea daude. Egila da, igual, Asier, gorra izan dela Taniakin, oso gorra izan dela, baina igual, beak bertzuna zen momentu, eta Taniak inungo momentu nestu esan, jo, eske Asierrekin oso, ez dakit nola esan, kiston gaizki itzegin ditu. Nik uste inungo momentu nestu eula. Josuk itzegin du, mila esker. Izela, biurri, eskerrik asko, Josu. Hori rosakin bat, behakin bat nator. Asierre guztet, inungo momentu nestiola gaizki itzein. Inungo momentu, nor dare, jardunen dare, pike baten barrun dare, eta alderantziz izango bazan ze gertauko zan. Hau da, Taniak behai hola itzein izan balio ze gertauko tezan. Gaizki gertuko zan. Adibidez, Goiko Edurneri, adibidez zu, Jokini, hau da, hori jokutu baten barruan. Ez da paseu. Goiko eta Edurne. Zeren finalean dauden edo dagoen beste bikote bat da, eta datu bat emango dizuet. Auzolan proba gehien irabazi dituen bikotea da, 9-6, eta desafio gehien gainditu dituena 2. Nola lortu duten finalerako txartela horrela? Nik eutxiko dizut hemendik guztarretik. Ondo nago Edurne, hostia. Egon isilik apur bat. Goiko soka askatzen hasi da. Azkeneko desafiotik eskuetatineko ikututa etorri da. Hostia puta. Lehenengo esku batekin, gero bestearekin. Pastixo eta pura, baina momentuan ez nintzenak horretan asko ez da. A ber, ez utzi abisatu gabe. Rongi. Bai. Bigarren bikote finalista. Erabakia hartzea ez dela bat ere erraza izan. Gaurko proba ez dugu kontuan hartu erabaki hori hartzerako orduan. Edurne eta Goiko, zuek zarete! Julen, Goikoren laguna da, Julen Gabon. Gabon. Azten nolako postazuna zure lagunak eta Edurnek hartzen dutena jakitean hirugarren finalistak direla. Bai, normala ez, eta batez behikusita sufrimendu azkenengo probana, eta zenbat duelo pasau dituzten, eskuak bezelan dauken, ez, postasun hartzeko modukoa. Hor ere, batzuek ez dute ulertzen, zergatik sailkatu diren. Zuk ulertzen alduzu, merezi aldute? Hombre, nik ustot baiet, ez, zuk behoin bertan datuak esan dituzu. Froga gehien irabazi dauen bikotia, bi taldetan ibili die, bi taldetan nivel altu bat eman daude, eta nik uste dut saioko bikote orekatunetako bat dala, ez? Biak maila nahiko altua ematen daue, eta oso ondo konpenetratzen dira, ez? Baina izilean egon dira hasierako partean, ez? Bai, bueno, hori ez da izaten txarra, ez? Batzutan, bez? Taldian igual beste batzuk destako hau dabe hasiera baten, baina gero urak ikusi da beti lan batin dauela froga guztietan, ez? Ez daue inoiz maila baju bat emun, beti nahiko altua, igual ez dira izan taldeko honenak talde frogetan, baina beti horregondi, ez? Laguntzen. Erabat, ados, azkenen, nik usteat Edurne gainea talde zaldauzanen demostratzen hasi ziala zenbait baliozon. Bea talde zaldauzanen auzolan proba irabazi zien.
goikokin duela juntzanen askoran, irazintzian. Zer gertatu zen, Jose, horrelako aldaketa bat emateko? Ba, etzekat, igual... Kolorez aldatu eta pum! Ba, esan dikena, guain arte ondituk talde urdinen beste indartxu godien batzuk eta behaiek ezkutu neon goituan, eta guain bakarka jarrianen... Talde gorria pasazan ega osolan proba irabazio mentzuen, gurian emaginat irabazi zituen. Baina, ik eta eurkik aintzetzen duelako. Hain du bai, baina indanak, Baina, zuen potentzik azkenen gehiago baliodik, etzekeat. Oik, esandek. Padilla. Horren hitzenik ez nian asko haitzen da, nizan itxoa lehenengo esaniana Edurne eta Goiko nitxoala ikusten da. Oain, isildu barreneok, zera dituk demostratzen. Zuk hasiera batean altzari bezala. Edurne... Ikusi zenuen Edurne. Edurne altzari izan da programa. Begira, orain finalean daude. Aber, txaketita prestatuta dakat, Netzako? Txaketero antzat, aber, lehen osantzen duen altzat. Aber, guain, txaketa prestatuta, Oso ondo, Nerea. Ez, netzako, Edurne altzari bat izan da espetakin batea, baino, iruditzen zait, eta oso ahulak ematen zutela, eta segurazki horregatik askotan desafioetara eta jun izan diala, baina gero hain Edurnek eta demostratu dutela, ostras, badutela beraien arteko konpenetrazio bat, eta potenteak izan daitezkeela. Baina favoritoak ez dira izan. Gain itxoin, favoritoak ez dira izan. Ez dira izan. Azkematen egia da, altzari kontua aipatzen dela mateuk bada showa, baina Edurnekin du baserritar bat egiten askotan isil lan nahi da listo. Isilean egiten den lana, zuretzat garrantzia handikoa. Urkik bai isilik finala eritxia, eta bera ze potentzia eta duna maieran. Urkik baita ere showa eman du. Supuestamente ez dakizte, eta bera ez du showa eman du, baina Edurnek ez? Isili lan haitea politia da, baina gero nominautare behaiek, etapa, Bat azein du, isili segi, lan nahi da benga horrea. Igual debinak ikuste zituelako, ez? Eta igual irakutsi du ez, baina momentu hortan igual ekipo hortako nominazioetara debilenak edo fuerteenak igaltzen dituzte. Nik debile da, bialiko ditun. Julen! Taldeak erabakitzen dago, ez da erabaki errexartzia, batzutan pentsetan dozu... Baina zer izan dira, Julen, zer izan dira hauek? Debile aulenak edo fuerteenak? Aulenak. Ba, niretzako... Nik ustot jentiak kanpotik... aulenak direlako? Ekipo urdinak zaudenien aulena zian? Hombre, nik ustot, honei patsa joak giena ez, egon die talde urdinen, eta niretako pertsonalki nik ustot talde urdineko baserritarrak eta izen diela talde gorriko baserritarra baino apur bat... Joder, la hostia, eskat bat tengo itzat! Txalabar! Zuzenean gaude! Baserriko zuzenean! Adituago! Badakizu zergatik hartatu zetun txotxa ez da zazulako hauan. Txotxa izan eskerotan ateratzen zaizu. Bota. Ez, egon diela talde urdinien eta talde gorriko baserritxara baino baserritar oak esangot, bestela eskatu urtengo berriro. Diela, esangot, eta nik uste fandienien talde gorrira agertu gaur Edurne eta esan da, hemen ze hostia, hemen bidabura kasta, hemen bieta eta horra atera hau. Baina nik uste de puta dare fanjakola, Bueno, baina atera dago azkenean, miren ekitzegin nahi du. Baserritarra obia zeatikan. Obiek ez dut esan. Mutila hundila dialako. Baserritarra ez da hundilan demostratzen, Nik uste jokutan demostratzen. Kasta eta dana, no? Edurne... Miren. Ez. Aizu, miren, begira, gai polemiko bat daukagu. Gai polemiko bat daukagu honen inguruan. Zer dinazu? Berse kriterio juez. Ba, hortik doa. Venga, bota. Hortik doa. Zeren badakizue, Goiko eta Edurne finalean sartzeko erabakia adituek hartu dutela. Eta, karo, jakin nahi dugu irizpideak zeintzuk izan diren. Zeren batzuek ez zuten ikusten. Auzolan proba egin ondoren nola klasifikatzen dira edo finalean sartzen dira zuzenean edo adituek. Bueno, ba, adituetako bat gurera etorri da eta hemen daukagu mesedez txalo handi bat. Amalur Arbelaitz! Amalur! Polemika egon da horretan ere. Bai ez. Zergatik hautatu dituzue Goiko eta Edurne eta ez Urki eta Luzia? Bueno, igandian esan nun bezala xe, eta Jonek ere esan zuen bezala, nahi iruditzen zitzaiten, iruditzen zait, baina ere baserria edizioan desafio bat jokatu gabe, finaleko txartela ezin geniola eman. Hau, desafioa ordura arte ez dutelako egin. Hoi da. Eta hori, desafioa zuentzat, desafioan
demostratzea edo erakustea beharrezkoa zen, finalera heltzeko gutxien. Bai, ala da, bikote bezala hortxe erakusten da, bikote batek. Euren gaitasunak, euren indarra, euren abilezia erakusteko. Bai, desafioa da, ez? Desafioa da. Zuere lehiakidea izan zara. Ala da, bai, eta desafioan ikusten da, bikotiak zer dakan erakusteko, eta nik uste, hoixen, esate dizut, baserria programan desafioa jokatu gabe finaleko txartela, ez zitzaigun iruditzen merezi zutela. Bueno, zuek erabaki, desafioa egin zuten eta eurek irabazi, ere? Horregatik finalean daude, eta horregatik petatu eta inize bakalean geratu dira. Notizia, albistea daukagu, Amalur. Eta gainera albiste hori igandean gertatuko da. Adi! Igande honetan, Amalur, programa berezia daukagu. Finalaren atarian, baserria finalaren atarian izeneko programa da, eta irudi batzuk jarriko ditugu, hoiek dira finaleko atalekoak, ez da? Hor ikusten ditugunak, Amalur, hoiesek izango dira lehiakideek finalean gainditu beharko dituzten erronka batzuk. Hemen, atzean ikusten dugun bezala. Zuk gainera esklusiba bat eman behar diazu, baina adi, baserri zaleok. Informazio importante emango baitu Amalurrek. Konta idazu? Hemen ikusten ditugun lau elementu hauek. Hoida, hemen ikusteia, gauza desberdinak, oain arteinoko kriston probak izan dira, eta finala izugarria izango da, ikaragarria. Fisiko handia berko dute, elkar ulertu berko dute asko, eta, esklusiba. Esklusiba! Finalari buruz! Amalur, Euskal Herria hor dago, adi. Bai, finalak bi zati izango txu. Hiru finalista daude, baina lehenengo zatian batek ez du gaindituko proba, orduan bukaerara bi iritsikoia. Bi fase egongo direla final handian. Lehenengo fasean beraz, 3. postua lortzen duena zein den jakingo dugu, ez da? Hoixe da. Eta finala bik jokatuko dute. Hoixe, hala da bai. Eta hoien artean egongo da, baserriaren 2. edizioko bikote irabazlea. Halaxe da, bai. Hori, kristona izango dela, eta, hiru bikote ikaragarri iritsi dira, eta argi dago oso final politia izango dela. Oso polita izango da, eta berriz gogoratu behar dugu, igande honetan, izango den saio berezian, honi buruzko hainbat datu, hainbat gauza ere argitaratuko direla, edo jakingo ditugu. Ez da, finalistek, esate baterako, finalean egin behar izango dituzten erronken berri izango dute, ez da? Halaxe da, bai, gu beraiekin elkartu, eta esplikatuko jogu dena nola jongo da finala. Emozioa, kristona. Ez galdu. Amalur, urrengo, igande honetan beraz saio berezia, baserria, finalaren atarian, eta gero etorriko da finala, Amalur. Eskerrik asko, laizzer retorri. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Petatu! Bideoak! Etorri, mesedes, etorri. Mari Carmen, hor utziko zaitut. Hortik ere, bideoak ondo ikusiko dituz. Bai. Oso ondo. Esan dizuet, petatuk egin zuen, deialdia, zuk egin zenuen traktorean deialdia. Eseri, zuretzako lekua daukagu, eta hemen orentxe bertan ikusiko duguna, edo ikusiko ditugunak dira heldu diren bideoak. Zuk deialdia zabaldu zenuen traktorean, gogoratzen dut. Zuk esan zenuen? Bai, esan, baina hainbeste zabalduko zala ez duen ustenik. Eta zabaldu da? Bai. Eta bueltan ere bideoak etorri dira, hau da, hautagaiak zita baterako. Mira nola dagoen. Mari Carmen, zuk, zure semearen zenolako bikotekidea nahiko zenuke? Hoi berak aukeratu behar du. Azkenean berakin bizi behar du. Nik onartuko dut. Horrek ez du esan nahi nire gustokoa izango da nik. Iritzia ere emango diozu. Iritzia emango diozu. Etxetik botatzeko guaka, Etxetik botatzeko? Ez laizte esan du, beak bizi bihaue. Zengo joa. Bueno, ia ze nolako bideoak dauzkagun, eta ze nolako zitak proposatzen dizkizuten. Hori bai, berak badaukaba aurkezpen bideo bat. Eta honako hau da.
Petatu, Arribeko baserritar modeloa. Azkar enamoratzean oitakoa naiz ni, bai kalean, o baita baserrian, de. Da nik uste Instagraman seiko nizula bere garaien. Nola itzeza Instagramen? Petatu _, edo Instagrama. Eta baserritar izateaz gain, modelo bezalare aritzen naiz. Nahi baldin bazue seiku, itzein den nahi baldin bazue lasak itzein. Ez nun ikusi. Cuidado, eske. Berez ni heldu nintzanean baita esan nun, ze mutiko guapa dan, baino... Bai. No, benetan, Bueno, ni soltero da, edozein eskantzako. Sartuko izute mejores amigos. Itzein lasai, ni kontestatuko izut. Ligatuko tola? Bai, guain arte baino gehiago nik uste. Orrazkera horrekin, Edurnek egindako orrazkera horrekin gehiago ligatzen duzula. Guain luzea auketa, así que ez. Eta? Aizu, hautagaiak ere, edo hautagaiek bideoak grabatu dituzte. Ezagutu nahi duzu lehenengoa? Asia zen gara gazo. Mari Carmen, adi. Lehenengo bideoa ikusiko dugu. Nahiarak galdera bat egiten du. Ea zer erantzuten duen honek. Kaixo, nahiara naiz eta Petaturi galderatzu bat egin nahi dut. Zuri zen eskamota gustatzen zaizkizu gehiago? Ile horiak edo nire modukoa edo morenak? Ikusita baligatzen ez zehara honean. Zer esan du, ez dela honena, ligatzen? Hori olertu, Hori olertu dugu, ez da? Ni bai ulertu. Zer esan nahi diozu nahiarari? Ba, ni baino obegoa beti ongo, obegoa beti deula seguro. Jo, ez da gitz. Bale, baina berak galdera bat egin du. Ile horia edo beltzarana? Ilea. Bik igualitz. Bia. Amari, galdetuko diot. Honei berdin zaio. Honi berdin zaio. Gorriak... Honi berdin zaio holan esatea, haizu. Ematen du edo zeinekin. Ikusi zubera nola esan duen. Kolorea berdin zaio. Bueno, ondo dao ere. Ondo dao, oso ondo dao. Kolorea ere alda daitekelako, ez da nahi. Horregatik. Begiratzen olako kolorea. Txalo bat nahi rentzat! Merezi duelako! Maialen! Bueno, nahiara zen moduz? Ondo. Ondo, ama? Ondo. Ondo, bale. Apuntatzen dugu orduan nahiara. Maialen! Maialenek bideo bat grabatu du. Honakoa. Iepa, Maialen naiz, Petatu galdera bakat zuretzat. Zuk ligatzeko orduan ze piropo ibiltzituzu? Aber, adibide bat. Piropoak, ez da gira. Erabiltzen dituzu? Ez. Eta zer esaten duzu, edo zer esaten diozu pertsona bati ligatu nahi baldin baduzu. Esat baterako, Luziari kaina abera bota zenionean zer esan zenian? Mejores amigos. Instagramen zaituz diola. Mejores amigos. Instagramen mejores amigos, hoi importante. Hoi da zure teknika. Horrekin mundu guztik ulertzeu zertazoa zen ja. Bai. Horrela ligatuko aldu, Mari Carmen. Orain piropoak nahiko peligrosoa die, oseak ez dakit. Ba beste bideo bat, beste hautagai bat ere badago. Abarraz. Orain artekoak? Ondo. Bueno. Ba kontu, Maider datorrela. Kaixo, ni Maider naiz, eta negaldera da aberberari ze plan edo hola gustatzen itea lehenengo zitan. Boto buelta itea. Lehenengo planai garrantze handikoa da. Bai. Ez ara kutre bat izango, ez da? Momentu atzutan igual lantzatu egiteena. Lantzatu, zer esan nahi du horrek? Segun eskan olakoa ez da. Baina zein da proposatu nahi diozun... Nik? Plana, zein da? Lehenengo zita baterako zein da planik onena zure ustez? McDonald'sea. Gaitana. Nok esan du leku ilunetan? Ez, Leku ez. Zein da zure... Hoi, adibez ez da txarra. Leku ilun batera? Bira, ama, esai duzu zerbait. Hau romantikoa ez da, Tipo hau romantikoa ez da. Ja, ez zara romantikoa. Tipo hau ez. Praktikoa omen da. Praktikoa uste dut. Baina horrekin ez duzu ligatuko. Ez. Bueno, ez daki. Baina arte gaiztu zegoen mintzat. Petatu, beti giko zaukera etxe eraman eta Mari Carmenen porru salda bat edo jarriko izan. Etxe zumezka baten urrengo bideoak ukondo esagutzen dugun pertsona batek grabatu baitu. Maitanek. Kaixo, Petatu, zen moduz. Bueno, ikusi dugu baserria programan kristoneko neskazalea zarela eta que te encanta el filtreo eta hori dana. Baina puntu honetara helduta Euskal Herriko neskek behar dugu jakin bi gauza. Bat, zein da zuri kondustatzeko sekretua, eta bi, zein dan neska baten lehengo fijatzen zaren ezaugarri fisikoa. Bueno, egon gana super atento zure erantzunei. Aber, laizzer ikusten garen eta patxo handi bat.
Gustatu zaio! Gustatu zaio, zeren aldatu du! Aldatu du baietz! Gorri jarria. Hau, zure semeari gustatu zaio! Mari Carmen, esan, zuk ere ondo sautzen duzu semea eta. Bai, ohartu nahi Seijun. Zer egin du? Egin du urduri jarri da. Ez dakit, baina Seijun konturatu naiz begiratzen zula pantailara asko. Orain edo zein gauz esan dezake, porque romantizismoa ikusi duzun ondo. Bi galdera egin ditu. Ez ditu gogoratzen alditu zuen. Bi galdera, Jesuzea goian nagoen. Bi galdera egin ditu, bueno, atal fisikoa, edo gorputzeko zein ataletan fijatzen zara? Fijatu, gorputz osoan generalki, ez dakit. Gauz bat konkretuki, ez? Irriparrean, edo begietan, edo... Gorputza esantik. Gorputza general. Orokorrean. Tane mejores amigos en daukazu? Ez baino sartuko nioke, Vale. Amari Maitanek gustatzen zaio? Berari bai uste dut. Ba, nik ez dakit, baina Maitanek plan asko ditu, baina, bueno, ez dut gehiagorik esango. Beste bideo bat daukagu zuretzat. Oianek bidali du. Ja, naiz askoititik. Bueno, petaturekin zerbait izango nuen, guapo ez izatea ze parte ez dakit. Gauza pila ditugula pentsatzen dut en komun, orduan zerbaitik ez probatu. Oian. Petatu oian. Ondo da, baina pena da esatean egin neska, koina arte neska bakarrik, baina ondo daula hola ireki izatea, eta ez dakit ba. Da probatzea? Sentimenduk izatea, Probatzea? Oendik izatea. Marikar, zer esan du norbaitek esan du zerbait. Mari Carmen, nola ikusten duzu? Oian? Nik uste neska bakarrik gustatzen, ni beti neskakin ikusiet, baina bueno, lehen esan dut. Nik ekartzen duena... Bueno, kuarto inunen ez daki, guze bilian. Horregatik. Txalo bat petatu gentzazure lekura petatu, eskerrik asko Mari Carmen. Baserritar onena eta kaletar onena. Zein izango da aste honetako baserritar onena? Hemen hautagaiak eta hautagaien artean petatu ere badago. Zein da? Isil, zaudete da. Petatu. Agian urkik merezi. Baserritar onena zuen ustez, hause. Hauen artean. Asier! Zer da, lehenengua. Lehenengo aldiz, baina finalaren atarian gaudela. Finalaren atarian eta Asier izan da. Kaletarronena zein izango da? Ainize hor da, zer uste duzu? Bazuen ustez, kaletarronena aste honetan... Ainize Zorionak Ainize eta zorionak Asier. Lakorren eskutik, sari bat Azpeitiko Irene Cañamerorentzat. Irene, zuretzat ere txaloa. Erronka. Petatu eta Ainize. Guk aldera bat egin dugu, aplikazioan, astero egiten dugun bezala. Eta oraingo honetan, galdera honako hau izan da. Nork egin behar du modelo desfile bat baserria zuzenean saioan? Ainizek edo Petatuk? Zein izango ete da? Petatu, da? Petatu edo Ainize? Bueno, pasarela prestatuko dugu. Eta publitik bueltan jakingo dugu zuen aukera zein izan den bere alagatoz. Batzuetan ez diogu garrantzirik ematen ezetasunaren arazoari. Arazo estetiko bat baino gehiago da. Gure segurtasuna eta gure senitartekoena arriskuan jartzen dugu. Ezetasuna duen pareta batek karga gutxiago jazan dezake. Are gehiago. Ezetasun horrek arnaz gaixotasunak, erreuma, naiz ezurretako gaitzak eragin ditzake. Murprotek liderra da Europa mailan ezetasunaren tratamenduan. Jar zaitez beraien eskuetan, 30 urtera arteko bermea izango duzu. Ez galdu zure dirua alferreko igeltxerotza lanekin. Ezetasunen baten aurrean eskatu doako diagnostikoa, 900 110000 telefono zenbakira deituta edo murprotek.es webgunean. Desfilerako prest dago, baina aurretik badakizue. 16an, abenduaren 16an egun handia egingo dugula hemen EITB-en.
Eta gainera, Alzheimerra bihotzeko gaixotasun bat da lelopean. Badakizue, ITB maratoia jadagoeneko hainbat ekimen martxan jarri ditugu, eta zuek ekimen hauetan parte har dezakezue oraintxe bertan. Alde batetik, zuen oroitzapen kutxunenak bidal ditzakezue, izan daitezke argazkiak, idazki bat, edo bideo bat izan leike, eta zetak taldearen zeinen ederra izango den abestiaren bertsioa ere grabatu, bakarri, lagun batzurekin, nik Mantzirekin egin nuen, eta Padillarekin, eta igo genuen, zuek hori egin eta EITB maratoia webgunera igo dezakezue. Ander, gaur ez duzu itzegin, olako batean egingo aldezu zerbait kutxun, oroitzapen kutxunak edo bideo bat. Zukin baldin bai, Claudio. Bai, bizkarra ondo daukazulata. Bai, animatuko altzara. Bai, egingo dugu. Txartzako bizkarri hartuta baina. Erki bat, txalo bat Anderrentza! EITB maratoia badakizu 16an izango dela, eta orain tirapu... Fashion Week! Desfilea nok egingo ote duen. Nok egingo ote duen guk aplikazioan galdetu dizuego. Zuek aukeran daukazue. Kasu honetan hainize edo petatu edo hainize gira. Hemen atzean ikusten ditugunak dira. Hemen pasarela edo desfilea egiteko gune hau ja prestatu dugu. Musika tirapuk prest dauka, beraz. Desfileari hasiera emango diogu tirapu! Musika! Txaketa, bakizu? Ez. Hortako iluntasunan ikusten egiten bezala kenduko. Ara, txalo bat betaturentzat! Eskerrik asko hainize! Eskerrik asko guztioi gogoratu igande honetan saio berezia daukagula baserria finalaren atarian. Ondo izan, gora musika! Eta gora zuek!